Kaixo guztioi, bideo honetan argiarekin jarraitzen dugu eta ikusiko dugu zein den Snellen legea. Snellen legea ariketa guztietan erabiliko dugu, izatez nire ustez gai honetako formularik edo ekuaziorik garrantzitsuena da, eta ikusiko dugu alde batetik zer den adierazten duena eta bestetik kasu ezberdinetan zenolako emaitzetara eramaten gaituen. Bueno, Snellen legea azaldu ahal izateko aurretik zenbait gauza ulertu behar ditugu. Imaginatu hau dela ingurune bat, bigarren ingurunea, bai? Eta ingurune bakoitza eren ezaugarria izango da bere errefrakzio indizea, N1 eta N2. Onartu behar dugu egongo dela hasierako ingurune bat eta bukarako ingurune bat. Zein izango da hasierako ingurunea? Bueno, argia nonbaitetik hasi beharko da eta gainazala igaro ondoren urrengo ingurunera pasatuko da. Beraz, hasierako ingurunea izango da izpi erasotzaileak daukan ingurunea. Bukarako ingurunea izango da izpi errefraktatua izango duen ingurunea. Argiak talka edo heltzen denean gainazal batera, alde batetik izpia islatuko da eta beste alde batetik izpia errefraktatuko da. Depende nolakoa den gainazala islatuko da gehiago, gutxiago, errefraktatuko da gehiago edo gutxiago, baina bueno, adibide orokor batean hau gertatuko dira. Izpi erasotzaileak vertikalarekin osatuko duen angelua deitzen zaio eraso angelua, hemen jartzen duen bezala. Eta behin islatzen denean sortuko du islapen angelua. Aldiz, errefraktatzen denean, hau da, beste ingurunera igarratzen denean, sortuko duen angeluari deituko diogu errefrakzio angelua. Fijatzen bazarete, irudia ez da zehatz-mehatz egindakoa, baina eraso angelua eta islapen angelua berdinak izango dira. Eta bestetik, eraso angelua eta errefrakzio angelua ez dira berdinak izango. Izango dira, ikusiko dugunez, errefrakzio indizeen menpekoak. Snellen legeak ahalbidetuko digu erlazionatzea. Esango dut eraso angelua eta errefrakzio angelua. Zerekin? Errefrakzio indizekin. Beraz, izpi islatua eta islapen angelua ahaztuko ditugu. Jakin behar dugu existitzen direla, batek igual pentsatzen du argiak bakarrik errefraktatzen duela eta ez duela inolako islapenik egiten, baina orduan izpiluak ez liratezke existituko. Bueno, orduan, esan dakoa, zentratuko gara bakarrik honetan eta honetan. Eta orain idatziko dugu Snellen legea, hemen agertzen den guztia eta ulertzea zeintzu diren osagaiak, baina oraindik ez dugu esan nolakoa den Snellen legea. Hau da Snellen legea. Esaten diguna da, biderkatzen badugu, hasierako ingurunearen errefrakzio indizea, zenbaki bat izango dena, bat baino handiagoa. Eraso angeluaren sinuarekin lortuko dugu errefrakzio angeluaren sinua bider bigarren edo bukarako ingurunearen errefrakzio indizea. Erlazionatzen ditu eraso angelua eta errefrakzio angelua bere ingurune bakoitzaren errefrakzio indizeekin. Ikusi dezakegun lehenengo gauza da, N1 eta N2 berdinak badira, angelu hauek berdinak izango direla. Hau da, inguruneak berdinak direnean, izpia ez da kurbatuko. Izpiak sortuko duen angeluak berdinak izango dira, beraz, izpiak zuzenean jarraituko du. Eta orain ikusiko ditugu hiru adibideak. N1 N2-ren berdina denean, N1 N2 baino txikiago denean, eta N1 N2 baino handiago denean. Eta ikusiko dugu zenolako egoerak agertuko zaizkigun. Bueno, hiru kasu ezberdin jarri ditugu, eta hiruretan agertzen diren ingurune ezberdinak izango dira airea eta ura. Airearen errefrakzio indizea da ia bat. Ezin daiteke bat izan hutsaren balioa bat delako, eta hori izan daitekelako zenbaki txikiena, baina airearena denez 1,0 ez daki zenbat, orduan bat bezala onartuko dugu. Eta uraren kasuan, aurretik ikusi dugun ez da 1,33. Bueno, imaginatu hasierako ingurunea dela airea eta bukarakoa baita ere airea. Orduan, argizpiak zeharkatzerakoan, ikusten dugunez, nola errefrakzio indizeak berdinak diren ingurunea berdina delako, N1 eta N2 berdinak badira, angelu hauek berdinak izango dira. Eta hortaz ikusten dugunez, izpia ez da kurbatzen, jarraitzen du ler zuzen bat egiten. Errefrakzio indizeak direnean, angeluak, eraso eta errefrakzio angeluak berdinak izango dira. Kasu honetan, hasierako airea izango da eta bukarakoa ura. Ikusten dugunez, hasierako errefrakzio indizea bigarrena baino txikiago izango da. Orduan gertatuko dena, eta ikusten mazue formula hau txikiagoa da, hau baino angelukin kontrakoa gertatu behar da, hau txikiagoa da, hau handiago izan behar da, hau baino, bestela berdintza hau ez da betetzen. Beraz, N1 txikiago N2,
Orduan, eraso angelua izango da errefraktatua, baino handiagoa. Horrek esan nahi du, eraso angelua hau bada eta hau txikiago bada, izpia kurbatzen dela vertikalerantz, bai? Angelu hau txikiagotzen dela. Eta hirugarren kasua izango da justo kontrakoa, orain airetik hasi beharrean uretatik hasiko da gure izpia eta airera pasatuko da. Eraso angelua N bat izango denez N2 baino handiagoa, zergatik uraren errefrakzio indizea delako airearena baino handiagoa. Orduan, N bat handiago N2 bada, eraso angelua izango da txikiagoa errefraktatua baino. Beste modu baten esan da, angelu errefraktatua handiagotuko da. Handiagotzea azkenean da, angelua vertikalera egin beharrean horizontalera egiten duela, handiagotzen dela angelu hori. Eta kasu honetan, eta bakarrik kasu honetan beste bietan ez da gertatzen, gerta daiteke islapen osoa. Hurrengo bideoan komentatuko duguna.